Bizkaian, Ispasterren, energia berriztagarrien aldeko apustu sendoa egin dute. Ezpalak erabiliz, ur beroa eta berokuntza banatuko duen sarea hasi dira eraikitzen. Hasieran, eraikin publikotarako izango da, baina nahi duen edonok baliatzea da asmoa. Ispasterreko eskola izango du sare berriak lehen helmuga. Egun, kontsumo handiena duen eraikin publikoa da. Ondoren, inguruan dauden udaletxera, frontoira, ludotekara, haurtzaindegira, zaharretxera, beste eraikinetara iritsiko da. 270 hektarea edo mendi publiku ediz. Orduan, negendune da, esan duten modun, geure baliabidikin sortutako energia bat martxan jarri, ez da? Herrigunean, erastuneran osatuko da ur bero eta berokuntza sarea. 350.000–400.000 euroko aurrekontua du proiektuak eta 3 fasetan egingo da. Gure proiektuan agertzen dira 140 etxe bizitza. Asmoa da 80 kilobatioko galdara bategaz eta ure berua gordeta deposito handitan, horregaz eta solar termikoaz batera hornidura emotia. 8 urtetan inbertsioa amortizatuta egongo dela diote. Eta ordura arte ere, 110% aurrezpena aurre ikusi dute. Amortizazioi bada helburu bat, baina ez garrantzitsuena. Garrantzitsuena da, esan da modun, energi garbi bat sortzia, bertoko baliabidikin. Eta inguruko basoen ustiapena bultzatzeaz gain, udalak energiaren truke ordaindu beharreko prezioen egonkortasuna ere ziurtatuta du. Ez dakigu zein izango dan elektrizitatearen kostua edo gasoilena edo propanuena. Bai dakigu mantenidu alda prezio egonkorra gure basoko egurra kudeatzen. Ispasterren ez dute baztertzen urberoaz eta berokuntzaz gain subiranotasun energetikoa lortzea. Horixe zen hasierako proiektua, baina udaletik esan digutenez gaur egungo legediarekin ez da batere erreza energia berriztagarriekin hornitzea. Araudia noiz aldatuko zain, herriko eskolan ikasturtea euren ezpalek berotuta hasiko dute.